Maskaren eta distantziaren ikasturteko lehen eguna ondo gainditu dute Duranako ikasbidea ikastolan. Ondo moldatu irakasle guztion partaidetzarekin. 1317 ikasletik 700 joan dira gaur eta irakasle talde guztia 130 lagun aritu dira egun antolatzen. Zelako arazorik ez. Ondo jarri dira temperatura hartzeko, gela hartzeko. Eibarko institutuan 950 ikasleetatik 420 hasi dira. Ikusten da ikasleek ez daukatela oraindik ohitura hori distantziak mantentzeko. Ikasturteari begira, ikasle gehiago eskatzen dituzte zuzendari gehienek eta leku faltak ere eskatzen ditu. Hori azkenean nahi dugula nolabait gutxienez etapaka bereiztea eta horretarako bereiztu egin beharko genukela bai autobusetan eta baita jantokian. Orduan, daukagunarekin, momentuz aurre hezkuntza eta lehen hezkuntza maila bai, baina ja ertainetara juten baldin magea espazio falta dugu. Eskola publikoko zuzendaritza elkarteen federaziotik irtenbide azkarrak eskatzen dituzte. Irakasle berrien hornidura ere bai, mahai gainean daukagu. Momentu honetan, ez dugu berririk planteatu egin diran hornikuntza horien ingurukoak. Eta hezkuntza sailari etengabeko interlokuzioa. Ikasturte berri honi epe motzera begiratzen diote zuzendariek, kurtso berriak inoizko erronkarik handienak dakartzalako.